zait zesateken puntu indartsuenetakoa zuzenekoa dela, eta benetan usteet bueno, gure indarra edo bertan dagoela zuzeneko horietan. Eta orduan, diskako bateriak planteatzerako garaian, bai saiatu naizela bilatzen indar hori edo kontundentzia hori. Orduan, nolabait, lortzen duguna zuzenean transmititzea, ba, diskara pasatzea. Hortarako, erritmoak simplifikatu ditut eta bilatu dut pixka bat ba, indar hori, kontundentzia hori transmititzea. Hortarako soinua bilatzen, ba, lagundu dit niretzat erreferente dan eta laguna dan Julen Idigorasek, eskagitaneko bateriak, deitxo berak utzi dit bateria eta finanzirako eta barra aholkuak eman dizkit. Eta bueno, aritzarerik ere ba, bere ekualizazioekin eta bar, ba, bueno, hori bilatzen siratu gara. Modu simplean, zuzeneko indar hori edo transmititzen.